Zenbakikuntza 5 urteko gelan denda txokoan lantzen da. 2 eremu daude. Hau da salmaia, eta hemen 2 ume daude, eta batean kutxa dago, eta bestean saltzailea. Gero, benetako produktua saltzen dira, eta benetako dirua erabiltzen dugu. Dirua, zentimo batekoak, 2 zentimokoak eta 5 zentimokoak. Eta produktuak erabakitzen dira gela guztiaren artean. Saldu behar diren produktuak batzuetan egin behar izaten dira. Orduan egiten dira fitxak egin ostean salmaian edo bestela plastika txokoan. Kutxazainak taldearen dirua zenbatzen du eta gero fitxa baten hartzen du, eta saltzaileak taldearen produktuak zenbatzen ditu eta gero fitxa batean marrastu eta zenbakia jartzen du. Dena prest dagoenean, denda zabaltzen da, eta orduan etxe txokoan daudenak etortzen dira erostera. Denda txokoan badago beste espazio bat zenbaketa lantzeko erabiltzen duguna. Jolasak, fitxak.